Eko gudariak, hemen daukazute azkeneko Eko Mixa. Eko gudariak gara kalea garbitzeko. Baina zer geratzen da sukaldaritzan, araina, aragia, esnea eta arautza kentzen direnean? Zer dago jateko anilindane? Tia Jokin, eskegia da, ze hostia da euskal gastronomia zuletoirik gabe, eh? Horretarako Maitane Garin daukago hemen, 19 urteko gipuzkoarra dugu. Veganoa da, 17 urte zituela hartu zuen erabakia. Arakina du baita, eta horrek autua erraztu ez dion arren, ez dio vegano izateari garazi. Balore batzuk daude horrelako erabaki baten atzean, eta horiek zeintzuk diren kontatu digu Maitanek. Akinun, 2019ko apirilean, pauso ematia, eta nire erosotasun horretik anateatzia. Eta asko zobetu hori da, esan da, lasaio bizi naiz. Eta animalien zapalkuntza horren erantzule naizela jakinda. Eta ekitazioa da olako ekintzak, kulturu ala kontsiratze zian horiek, guztiz gaitxesten ditun, baina alde beren, nire eguneko torduro beti animali baten gorpuzati bat jaten. Eta bai, nire aldetik kontraesan garria eta egoista zela jabetu nintzen. Eta posible zela ikusi nun, eta bizia plazer horren gainetik kaientzia erabaki nun, pixu hori ematea biziai plazer horri baino, eta irten bide bakarra vegana izatea zela entiatu nintzen. Beti belarra, hori da gure izten bidea, nirindane? Babai Jokin, belarra da bide bakarra. Horretarako Itxaro Bordak idatzitako Borrokalari kalera kantaren bertsio bat kantatuko dugu. 1984ean argitaratu zuen bere lehenengo liburua eta asko idatzi ditu geroztik. 2002an Euskadi saria erabazi zuen 100x100 Basque eleberriaren gatik. Eta hemen Jakes, puto amoa! Eta bai, Jakes nahi! Belarra, belarra, belarra ez bete platerra. Belarra, belarra, utzi bakean okela. Belarra zearen beharra dinagu, irea zearekin batera. Belarra zearen beharra dinagu, irea zearekin batera. Utzi txuletak, utzi gazta, utzi zio dutxua. Behin Itxaro Bordarekin egin nuen topo karaoke baten, eta Nino Bravoren kanta guztia kantatu zituen ikaragarri ongi. Agur! Agur.